Gabon denoi, esan digute Donostiko udaletik anakonda bat dezagertu egin dela. Orduan, kontuz guztiok eta auki komuneko tapa itxita. Tabakalera eraikuntza beti izan da eraikuntza bat atentzioa deitu diana. Suertatu zen ate irekien eguna, Tabakalera nolakoa zen. Eta orduan, ateak ireki zituzten eta bost edo zein makina zituzten horretan erakutsi egin zituzten. Beheko solairuak, katakumbak, non ziren garbiketak egiten zituzten lekua eta guzti horiena. Lanak egin zituzten eta orduan topo egin genuen ubikekin, liburutegiarekin. Eta orduan galdetzen hasi nintzen. Eta hemen zer da egiten dezutena? Eta orduan, garaiko zuzendariak esan zian, hemen egiten dugu, bideoa editatzeko aukerak dituzue, ordenagailuak dituzue eta hemen egin daiteke. Eta orduan nahi gabe buruak esatezu, jo, hau nire hirugarrengo DBH-eko ikaslekin eginako nuke. Bale, eta hemen daukagu beste leku bat, beste txoko bat, dala teknologiako txokoa, programazioa eta irudeko inprimagailua. Eta esaten, jo, ni teknoko irakaslea izan da, hau ondo etorreko zait. Ikastetxe bezala interesatuta geunden, beraiek Tabakalera ubik liburutegi bezala interesatuta zeuden, eta gure lehenengo esperientzia, izan zen urtarrila aldera, ia etorri ginela gure ikasleekin, eta orduan egin genitula lehenengo txokoak, lehenengo tailerrak, eta lehenengo ikasle, eta hemengo bertako jendearekin harremana. Esan zigoten hau zulakiteko zala, hau xapal-xapal indaiteko. Plaka hau erabiliz gauza asko egin zituen, antzirela. Eta honekin kontrolatu zeneko. Altzenuela mugimendu guztiak robotena. 250 DBH guztia pasatu da Tabakaleratik. Denak pasatu dira. Lehenengo mailatik hasi eta laugarrengo mailara arte. Egia da, ubikek aukerak ematen dizkigula eta aukera guzti horien ondoren ere eraikuntza bera ezagutzen degula, eta behin eraikuntza ezagutzen degula, beste zati eta txoko ezberdinak ezagutzen ditugu. Egia esan, ateak irekidizkigu.